Istorio hau Afrikako sabanan gertatu zen. Untxi jauna, goizero bezala, bere etxetik atera zen, pasiatzera. Bere etxea lurrazpian zeukan. Untzi jauna, goizero ateratzen zen, eguzkia zerura igo aurretik, freskotasuna aprobetxatzeko. Eta zijoan bera pozpozik, jepa kaixo, egunon, pasiatzen. Eta ibili zen goiz guztian zehar. Eta halako batean eguzkiak gora egin zuen. Geroz eta gorago, eta zeru erdian goian kokatu zen. Eta hori baitzan, beroa egiten zuen sabanan. Ezin zan egon, izardi patxetan zegoen, untxi jauna. Eta pentsatu zuen, keizpe bat topatu beharko dut. Horrela ezin naiz egon. Eta momentu hartan bertantxe konturatu zen, bere aurrean, zuhaitz bat zegoela. Baobab zuhaitza. Baobabaren gana gerturatu zen, eta horrela galdetu zutzen. Baobab, eserra naiteke zurazpian zure kerizpe goxoaz goxatzeko? Baobab zuhaitzak. Horrela begiratu zion eta... Baietz esan zion, bai, etorri untxia. Eta etzan zaitez lasain nire kerizpean. Etzan zen untxian, gustora. Eta zegoela, Baobabari begiratu zion horrela gorantz eta galdetu zion, Baobab, zure ostotxo horiek beraien artean ukitzerakoan egiten duten soinu hori. Seguruenik soinu satarra izango dela. Baobabak hori entzun zuenean, baina zu izaki txiki hori nola usartzen zara esaten, nire ostoen hotxa zatarra dela. Ikusiko zu orain. Eta Baobab hasi zen bere ostotxoak mugitzen. Bata bestearen kontra eta mugitzen zirenean. Ateratzen zuten soinua ederra zen poli-polita. Eta gainera haize fresko goxo bat sortzen zuten mugimenduarekin. Eta antzegoen untxia. Konfundituta nengoen, Baobab? Bai, goxo egoten dela eta bai soinu polita egiten dutela zure ostotxoek. Baina, Baobab, jarraitu zuen untxiak esaten. Hor txintxilik daukazun fruitu horiek. Ziur nago, zapore zatarra dutela. Baobabek hori entzun zuenean, nola usartzen zara esaten nire fruituek zapore txarra dutela. Orain ikusiko duzu. Baobab, bere fruitua, askatu eta lurrera erori zen. Orduan untxiak hartu zuen fruitua, satitu zuen. Eta osoik jan zuen. Gosea eta egarria asetu zituen untziak. Eta horrela esan zion Baobab beri. Baobab, benetan fruitu goxoa daukazu, mila esker. Zer gustora. Baina, Baobab, zer deritzozu hor zure enborraren barruan daukazun bihotzaren inguruan? Ziur nago zure bihotza harria bezain gogorra dela. Baobabek, pentsatu zuen, baina nola esaten du horrek nire bihotza gogorra dela? Eta Baobab, momentu batean, pentsatu zuen bere bihotza irekitzea. Untxiak ikus zezan, baina pixka beldurra ere sentitu zuen, zeren ez zuen untxia asko ezagutzen eta... Baina, erabaki zuen majoa zela, ondo portatu zela, eta irekiko ziola bere bihotza. Eta horrela, Baobab bere enborra irekitzen hasi zen poliki. Emeki.
zuenean, bere barrutik dizdirak atera ziren. Untxiak baimena eskatu zion barrua sartzeko, eta utzi zion baobabek barrura sartzen. Sartu zen, eta han barruan altxor ederrak zeuden. Belarritakoak, lepokoak, oial finak, inoiz ez ikusitako gauza polit pila zeudenan. Baimena eskatu zion batzuk hartzeko, eta baietz esan zion baobab, hartu nahi dezuna untxia lasai. Eta oial baten barruan altxor batzuk hartu, eta eskerrak emanez, bere etxera abiatu zen berriz ere. Etxera joan, eta guztiak mahai gainean jarri zituen. Untxi Anderea antzegoen. Eta esan zion, baina nondik atera dituzu gauza eder hauek? Eta jarri zituen belarritakoak, jarri zituen lepokoak, egin zuen horrela soineko eder bat, oial finaiekin, eta guapa jantzita. Bere lagune erakustera joan zen, posik. Bere lagunen gana heldu zen, Andere behiratzen zioten, baina ze politxa, baina nun atera dituzu honek, baina... Eta dena kontatu zian lagunei. Eta dena nahi zuten horrelakoak edukitzea, baina berak partekatu zuen beraiekin. Hala ere, batzegoen lagun artean bat. Inbidia zeukana, baina inbidia hola satarra, inbidia... Aserrez zegoen, eta inori ezer esan gabe, Jena Anderea bere etxera abiatu zen. Antzegoen bere senarra, eta esan zion, alproja hori joan zaitez, oraintxe bertan, altxorren bila, baobabaren gara, nik ere nahi ditut. Inoiz ez didazu ezer eskartzen, eta begira Untxi Andereak altxor pila batekin etorri da guapa, eta nik ere nahi ditut, eta mesedez jaiki eta joan zaitez bila. Jena jaunak, baietz esan zion, baina zer ikusi zuen emaztea, berabe, haien bila joatea erabaki zuen. Lehenik Untxi jaunaren etxetik pasa zen, eta galdetu zionean non aurkitu zituen. Eta bera kontatu zion baobabaren keizpearena, ostotxoena ere, kontatu zion ere fruituarena, eta baita ere baobabaren barneko bihotzarena. Eta joan zen, Jena jauna, baobaba zegoen lekurantz. Heldu zenean, etzan zen keizpean bai, goxatu zuen kerizpe goxo hori. Baita ere ostotxoen, aixetxo eta soinu goxoa. Jan zuen fruitua, eta egarria eta gosea asetu ostean esan zion baobabari. Eta zer deritzozu zure bihotzaz, baobab? Sandidate bihotze derra daukazula, zabaldu. Baobab horrela begiratu zion. Eta pentsatu zuen, zabalduko diot, ez dio zabalduko. Untxi jaunari zabaldu diot, zergatik honi ere ez, ondo portatu da, eta baobabek erabaki zuen bere bihotza irekitzea. Hasi zan berriz ere bere enborra irekitzen. Poliki emeki. Eta Jenak ikusi zuenean barruan zituen altxor guztiak hasi zen barrura sartzen. Eta min egiten zion baobabari bere enborrean, eta min egiten zion bere bihotzean, eta baimen gabea ari zen sartzen, eta halako batean, baobabek bere enborra itxi egin zuen. Eta Jena jauna, kanpoan gelditu zen, esku utzik. Afrikan esaten dute, Jenek egun horretatik aurrera, hildako animalien barruan bilatzen dutela, baobabaren barruan lortu ahal izan ez zutena. Eta Afrikan esaten dute ere, baobabaren bihotza pertsonen bihotzaren oso antzerakoa da. Altxorrez beteta dagoelako.